dakit, fase baten amaiera eta beste baten hasiera bezala nere baitan behintzat, hau da. Naiz eta gaztea izan da, naiz eta 24 urte eduki, urte askotako lana da horren atzetik, urte asko goaz, txapelketan ere urte batzuk, noaz 7 urte bada lehenbiziko txapelketan kantatu nuenetik, eta bada zen fase baten, edo hasierako fase horren itxiera bezala ikusten nuen txapela irabazi izana, eta gero nire behitan asko zaldaketa handia horik ez du egarriko, zen dut betiko ilusioakin segiko dut bersotan, badakit asko daukadala ikasteko, eta orduan inoiz ez dute dena egintzat joko, eta inoiz ez dute bukatutzat emango, orduan motivazio bezala ere ikuste dut, hau da, zerbaiten sari bezala, esan dudan moduan, baina zerbaiten hasieraren motivazio moduan ere bai, beste erronka batzuk hasten dira oain, eta beste bide bat hasten da oain, eta txapelak eman ditindarra horri eusteko.